gero, zaiko zuzen horri, kartan, zuri, arregetzen, aurrauta. Zuri arrezitxik, zubixe, libre, igarotea, pasazaz. Urtza, biurte erdi, 2008ko basatzen, Zurrune jo dara zeginean. Behin ez, bibide dar bez. Desauetan, Zurrune jo eta zubixatza inaletze. Libre bizitzeko autuen gendunete. Eta autuen zendunete. Hori da, elkartasunetik, kompromisoako, errixak, enjako keinu, ezige berrakin azaldu. Bi urte eta erdi ez dizalperrik pasa inuntzako. Irribarre eta malko asko lagadotxuz herri honek. Bi urte eta erdixin irribarreako aukera egiztu falta esan. Babarru, Baltza, Roman, Kirru. Baina zoritxarrez, minere urbiletik bizirou ondantzaro. Iboni Parragirre burgoa, sufriutenan egoeri ez da horretako. Eta jasarezin erak inurtzen egoera hau lagun, zenire eta ibonetzako. Bezarkara bat eta txalotza parra bat, berantzako. Haupa Ibon! Diko, zeinatxilok etai, aurren, eta pertsona azken zesatutako metzai eusten dutza hau. Eta horren ari bide, urtza, ontsa guetu zeure irribarri ne. Zeure irribarri. Kartzenik, kentu ez dutzen irribarri hori. Urtza hamen, geure omen aldirik eta harreraik behiruena. Ondarrutarrok, errixak, emongotzun, harreraik behiruena. Urtza, askatasun keinu hau, adierazten, Kirru otxantezanak, pasakotzu, askatasunan biltze! Eta hon, ondarrutarren guztien partez, daukagu, sekula ez bezala, opari edarra. Urrezku. Ez etxigarri zer lan. Eta banan-banan ekinintzak goen gabe. Eutzi, ia gustaten gatzun. Preso eta iotasean zehidik zentaren horrekan duzue pasotea. Bezede, Baltasa, Baltan etxeko lepo gizu hori zare hori uste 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 zero batxe pasue eta presara Baltan etxeko. Keinukin hasikoa. Eta, zeina sobeto, nik pentsan dut zeuzako bisotzen leku berezisekarren pertsona bateaz. Erregalukin hasikoa, Miren, kurseiu, Miren Karriak, erregalu behitzen lakoen. Haupa, Miren! Zure zaitzu egin gaur, alame dit, ez uri zebetzen daraz, zaurio garbi. Ikusi leban, herri oso bat eguanela, nahiz eta eurak irudikatze den hoxe, ez? Ezkerra bertzaleko jente bat ero hori. Eta ni gehiatu nitxan, batasun horreaz. Gaur Sonia hor zer dabi, eta ni Sonia nahi aditxani, estramera esan ezan, Sonia, nator mesu batzeaz, eta da aldoela, posiblerala. Ondaru moduko herri baten, batu bat zen morun, zubixan, sensibilidade diferentetako jenti, aurre konfliktak bizixan duzen egoera gatazka txuki,
kapaz da, errixak nahi dau, eta aldo, eta ni irriparreaz junitxan, eta trankin, beran gogortasunik gogorra gaztan ikusi nabalako erritxar apote. Zain, zeo zeinek, zeo zein moteko ez zide hon, ies ez dozku emon eta hon ez dozku emongo. Eta bide horretan, ba, gogorrekin berdoguela, ez? Eta buru hondiokan, gaur goxin hondiokan barrotik ikusten eguan, gaur amena, buru hondiokan bizkat barruen guen ametxeagat, baina hori, eta ezin aipatu baita ga, preso eta iesla ikustik, ez? Zeranez, gaxoitazen preso guztiak, eta berezik igaurkun, danai, baina bisotzak, momentu honetan, ba, meguaz bateak, gure zaretaren atxilotu izan zen, Ibonen aldeko... Zaratei hartu. Eta danon hartu lortu behin dela, ni jain uruzatea gexa, nintzat nahi zure aldala, egin birdela, egin gauela, irripadi hauan eta batzen gatsunai behatu eta guazen ilusinoiaz eta irripadi hauan zelortuen gau. JK irazia!